prese, prese. Zer gainera, orain badatoz, ikat esparruko artistak eta horrenak, Jose Antonio... Beobide, Elena del Picota gotzon, Bengoetxea, hauke. Zabatza guztiak eta horra zaluko digute ikat eguru, zapa. Pio Baroja Institutotik, Pio ez, Julio Baroja Institutotik, karo, Pio karo amiko, Julio karo Baroja Institutotik gato. Julio karo Baroja Institutotik gatoz, getxotik, eta, bueno, bena da ingleseko irakaslea, otzonta informatikakoa, eta ni Jose Antonio zuzendaria. Bueno, guk esplikako izueu nola jarri du martxan Office 365 aurten. Bak izue, nik uste ja denola jakingo duzuela, irakasle.eus horregabarekin batera, denola daukagu ja Office 365 online. Eta, bueno, baita ere aukera eskritorian ipintzeko ere. Eta bueno, pues animatu ginen implantatzera hori, jesuite erabili beharrean, pues a ber, bueno, eskuntza zaileko batzuekin, hitz eginez, eta bat, hasi ginen aurten esperimentu hori egiten. Orduen, hasiko gara, hasieratik, zer egin behar da lehenengotik? Pues, sartu office.comen, eta pues, seguramente intentako zenuten zuek ere hori egiten. Orduen, sartetzea Office-en, eta joaten zara aplikazioetara, bueno, horreo hau du, erabiltzen dugu, hau, claro. Eta deno, irakasle guztiok erabili behar dugu irakasle.eus. Osea, hori nahi eta nahi ez bada. Ezin bestengoa bestela, ezin da martxan jarri gara. Eta noski baita ere, ikasleek erabili behar dute kontu bat. Eta ikasle daukate ikasle.eus. Ze abantaila ikusten dizkiogu guk honi? Ikusi dizkiogu eta ikusten ari gara. Adibidez, kontuak sortu beharrik ez. Urtearen hasieran, guk ez dugu konturi sortu behar, irakasle dizkigu konturi sortu behar, ze sortuta dutate irakasle.eus dena daukagu dago. Vale? Gero, ikasleak ere, ikasle.eus korregoa daukate, eskuntza zailak sortzen dintelako. Ez du funtzionatzen interneten. Horrek ez baldin bat. Bai, ez da. Bueno, orduan, eskuntza zaila sortzen dizkiete ikasle guztiek ikasle.eus korreoa. Eta ikasleek ere daukate, gu bezalaxe, Office 365, kasu honetan, online bertsioa bakarrik. Baina, bueno, dena daukate, osea, PowerPoint, Excel, hori guztia. Bestalde, claro, honek baita ematen digu eskuntza zailaren babesa. Guretzat, pues, hori importantea da. Bati bat, ez bakarri lanak entzen digulako, kontuak sortzea eta hori dana, baizik eta baita ere, por ejemplo, datuak, claro, tratatzen ditu, datu asko erabiltzen ditugu ikastetxeetan, eta datu horiek askotan oso sensibleak izaten dira. Eta gu ez gara konturatzen, adibidez, pues, Gmail erabiltzen dugunean, pues horrek dituen arriskuak. Nork babesten ditu datu horiek. Zentro bakoitzak badauka ahalmena hori akordio horietara heltzeko, hori gauza horiek baloratu genituen, eta bueno, pues, jo genuen eta bueno, sartu ginen piztina honetan. Eta gero, aplikazio eta aplikazioetik integratuta daude. Osea, irakasleek ere ez dituzte sortu behar taldeak. Daetik taldeak sortzen zaizkie. Hori ere, abentaila guretzat oso importantea da. Osea, kursoa zieran, irakasle bakoitzak ditu. Erakutitzak egin... Sartzen geharnean, OneNote adibidez da, jakingo duzuenez, kuaderno digitala. Microsoften kuaderno digitala. Oso antzekoa da, jesuite edo banutera bine kuaderno digitala berdintzu funtzionatzen dute. Orduan, hemen ez funtzionatzen badin dago, ezkerreta ikusten dira, ikusi behar dira, taldeak, eta talde horiek, hauek dira ikasleak, ikasle hauek sortzen ditu sistema behar. Guk ez ditugu sortu behar. Ikasle bakoitzak dauka bere kuadernoa, bere OneNote,
Eta... Eta guk egiten ditugun, oza, nik bidaltzen dizkidan ariketak beraiei, ba, ikusi dugun gai bakoitzeko, ba, hemen dut, hori sekzio bat sortuta, eta gero, ba, gai horri buruzko, ba, horri alde edo pagina pila bat hemen, ba, hori batek egin. Horrean nik, ba, nire lanak bidaltzeko, nik aurra bitzen dut. Eta, eure, nire kuadernoa ikusi dezakete, baina horre ezin dezakete zer idatzi. Bai? Eta nik beraien kuadernoa ere ikusi dezakete. Orduan, hau da azken finean, eta kuaderno bat hori paperean erakili beharrean, ba, da hau da hori kuaderno digitala. Bai? Nik ariketa guztiak, ba, bidaltzen di eta hori erabilita, eta bueno, horrela ba, hori papelik erabili hori beharrik ez dago, eta hori dagoen abantaila da hori zuk esan duzuna. Ba, hezkuntza gehiak sortzen digula hori dena. Osa, ikasle berriak etortzen direla institutura, ba, hezkuntza sortzen ditu, taldeak sortu behar direla, ba, nik adibidez daukat, talde bat, laugarren batxiller, ba, lehenko batxiller ban beste bat, eta bigarren batxiller ban beste bat, eta talde hauek ez ditu nik sortu, edo institutuan dagoen informatikariak ez ditu sortu bera, baizik eta hezkuntza departamentuko ez da, egie enpresak, edo, bueno, beste enpresaren batek sortutakoa da, mandaian hori duenean. Bai, bueno, hezkuntza zailak dauka akordio bat enpresa batekin, Microsoften enpresa laguntzaile bat edo HSI dana, eta igual ez autuko zuen, ze bilerak egin dituzte bai Donostian Bilbon eta Gasteizen ere, eta HSI-ko jende uste etorri zala bintzate Bilbo gora bai. Eta EFIek dauka enkargo hori eman da enpresa honi, eta EFIek pasatzen dizkio datuak, eta enpresa honek sortzen dizkigu taldeak, ikasleen taldeak, eta horregoak kontuak, eta hori guzti. Eta gero, zehozer galdetzeko edo, bueno, dudak eta izaten direnean zer funtzionamenduari buruz edo, pues, beraikin korreban harremanetan edo telefonotik eta, bueno, gu behintzat nik uste dut, ba, guztura gaude. Guztura gaude, ze, azken batean... Hori babes eta hori gaude, gaude, hori eskuntza departamentoaren aterkiaren azpian gaude. Eta hori asko da, zenen jesuit erabiltzen duten beste enpresa, oza beste hori ikastetxe guztiek, ba, bueno, jesuit hori dago, ba, hor non baita, ez? Baina eskuntza departamentuak ez hori kontoratzen. Hora nori da nire utzez abante egiteta, nahi eta. Bueno, a ber, Elena, pixarazuk inglesean lagu dago. Hori da guan no, unik azaltu dut dara, eta orain, azaltuko dizuena hone da Teams, eta Teams da batez ere, classroomen antzekoa, oza, hori jesuite dago classroomen antzekoa. Taldeak sartuta daude, eta zuk bidaltzen duzu lana, haiek hartzen dute zure dokumentuaren kopia bat. Orduan, haiek bidaltzen dute lana horri horretan. Eta zuk egin dezakezuna da horri berean ja zuzendu. Edo dokumentua bada zuzenduta, haiek ja lortzen dute zuzenketak. Eta adibidez, birpasatzekoa bada, zuk ez duzu datarik jarriko. Baina lana bada, jartzen baduzu lana, data pakatu eta haiek ezin dute bidali lana epezkampo. Bakarrik lortu duzu epez barruko lana. Eta gainera, zopatu zuen, hemen? Hori, kimizu zara bizan. Hori, kimizu zara bizan. Hemen dago, tarea, lana, orduan zuk hemen jarriko duzu PDF eta dokumentuak. PDF bada, sistemak jakingo du hori teoria dela, eta ezin duzun moldatzen. Baina dokumentua bada, haiek aldaketak egin dezakete, baina bakoitzak berarenak. Beste ikasleek ezin dute ikusi, beste lana. A ber, momentu zau, erderak bakarri dago. Baina imaginatzen dut, denborarekin, ba, Eusko Jaurlaritzak hezkuntza departamentuak edo... Bueno, hori hori izateko dut. Eta zionak, ba, ez beraz gabeza duela. Claro. Bai, Microsoftek agintzen du, bere tarea prioritario esan daukela ez dut euskaratzea. Hala esan dut. Eta en gugu betuz, ba, erderaz ere batzen dugu. A ber, korreoak eta hori interfaza hori, hori euskaraz ikin daiteke. Baina, claro, hau... Baina, hau ez. Bai, orduan, ofizioz egozteko aplikazio batzuk euskaraz badaude, baina ugan nautago adibidez ez, eta tink bere uste dut ez ez. Hemen jarriko dugu taldeak, hemen tituloa, lanaren tituloa, eta hemen azalpenak jarriko ditugu.
Eta hemen, rekurtsoetan, PDF bada, haiek daki jakingo dute teoria dela, eta Word bada lana. Bueno, eta gero rubrikak eta hori lan ere sortu daiteke, hori pixka bat zuz... Epea, gero... Bai, epea lan entregatzeko, egiteko, kontrolatzeko... Ia posiblea den entregatzea epeskampo edo ez... Eta gero roto behar lan eta gero hemen rubrika eta dena. Bai, hori dana, nik uste ez garela ISR berria deskubritzen, baizik eta bata da, edo bata aukeratzen duzu, edo Jesuit erabiltzen duzu, edo APDN erabiltzen duzu, edo Microsoftea pasatzen zara. Institutuko informatikariaren zat, abantaia garantan dago, eh? Osa, ez dauka ikasuta zieran ibili beharrik... Hau da, por ekastu. Laguaren, osa, lehenengo DBH-eko ikasle berrien hori emailak sortzen, bigarren batxilergotik joan direna kentzen, talde berriak sortzen, hau, daean oinarritzen da, eta daetik sortutako zerbait da, eta guk ez dugu egiten. Hau, ja, eginda eta izan. Eta guk ero, dauzkagun ikastetxeak, gure ibilbideko ikastetxeek ere, korre hori sortuta daukate lehen hezkuntzakoak, eta, ja, ari dira, orten sartuko da ikastetxe bat, eta horrek esan nahi du, pues ja, kontu horrekin pasatzen direla gero institutora. Beraz, hori ere, abantaila bada. Eta gainera, pues, trebatuta datozte, ja, ofizekin ja, trebatuta baldin badatozte, pues, hori ere, eta bati bat, pues, kontu berriak ez sortu beharra. Kontu horrekin jarraitzen dutelako, nahiz eta etapaz edo ikastetxe zaldan. Eta etxean, legalki ofizia izelatu nahi badugu, irakazio guztioi bost bori zentxe ditu. Eta guk eramaten dugu gure lan abetik, ez dugu galtzen. Bai.